Itaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Zure herriak jauna, beti espirituan gazteturik, zure seme alaba izatearen poza senti dezala, beti piztutzeko itxaropena bihotzean daukela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan, Filipoko jendea Pablo eta Silasen aurka jeiki zen, eta agintariek haiei jantziak kendu eta zigortzeko agindu zuten. Zigorkada asko eman ondoren, gartzelara bota zituzten, gartzelariari ardura zaintzeko aginduz. Agindu bezala, barrueneko gelan sartu zituen eta oinak zepotan lotu zizkien. Gaberdi guruan, Paulok eta Silasek otoitzean ari zirela, jainkoa kantuz goratzen zuten. Beste presoak entzuten zituzten. Bat-batean, hain lurrikara gogorra izan zen. Gartzelaren oinarriak ere dar-dar egin zutela. Eta kolpetik ate guztiak zabaldu ziren, eta denen kateak askatu. Esnatu zen gartzelaria, eta espetxeko ateak zabalik ikustean, ezpata atera zuen bere burua hiltzeko. Presoek ihes egin zutelakoan, baina Paulok oihu egin zien. Ez egin kalterik zure buruari, guztiok hemen gaude eta. Gartzelariak argia eskatu zuen, eta arrapaladan barrura sarturik, Paulo eta Silasen oinetan auspeztu zen, bildurrez dardar. Gero kanporatea zituen eta esan, jaunak zer egin behar dut salbatzeko. Haiek erantzun zioten, sinistu Jesus jaunagan, eta salbatuko zarete, zu eta zure etxekoak. Eta jaunaren hitza iragarri zien, ari eta haren etxeko guztiei. Gabeko ordu hartan bertan, gartzelariak berekin eraman eta zauriak garbitu zizkien, eta berehala bataiatu zen beretar guztiekin batera. Ondoren, bere etxera igoarazi zituen, maila jarri eta familiakin jaia egin zuten, jangoikoagan sinistu zutelako. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. Jauna bihotz-bihotzez dizut eskerrak emango, nere hitzak entzun dituzulako. Eresi egingo dizut aingeruen aurrean, auspeztuko naiz zure jauretxe santuan. Bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bereinka zaitzatela Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, orain bialdu ninduen aitaren gananoa, eta zuetako inork ez dit nora nijoan galdetzen, baina hori esan dizuedalako tristurak bete dituzuen bihotzak. Hala ere, egia diozuet, hobe da zuentzat ni joatea. Izan ere, joaten ez banaiz, ez zaizue etorriko laguntzailea. Joaten banaiz ordea, nik
bialduko dizuet. Ura etortzean, agerian jarriko du munduaren errua pekatuari, zuzentasunari eta epaiari buruz. Pekatuari buruz, nigan sinisten ez duelako, zuzentasunari buruz, aitagana noalako, eta ez nauzuelako gehiago ikusiko. Epaiari buruz, mundu honetako buruzagia dagoeneko gaitzetsia dagoelako. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek bera bazijoalata, azken egun hauetan, esan genezake hoxe dela, ospatzen ari garen giroa, Paskoaldiko bukaera, eta bertan dugu Jesusen igokundea zeruetara igotzea ospatuko dugun eguna. Garai batean, ostegunez, hau da, etzi, ospatuko litzateke, 40 egun baitira, Jesus piztu, eta egun hartara arte, eta ala konsideratzen da 40 egunetara igozera zeruetara. Gaur egun, igandera pasatu da, festa. Ez baita erresa izaten, astean zehar, gaur egungo ritmo modernoarekin eta halako solemnidadeak behar bezala ospatzea. Gauza berbera, gertatu izan da Corpus Christirekin, garai batean ere ostegunez izaten baizen, eta igandera pasatu zen behar duen eta merezi duen solemnidadez ospatu ahal izateko. Eta hain zuzen ere, Jesusen zeruetara igotze hortan normala da bere ikaslei horrek pena ematea, tristura sentitzea. Baina Jesusek agintzen die Espiritu Santua. Horregatik esaten die, komeni zaizue ni joatea, hobe da zuentzako ni joatea. Eta modu hortan laguntzailea, Espiritu Santu laguntzailea bialiko dizuet. Eta guretzako ezinbestekoa da. Jesusen piztuera eta baita ere Pentekostes, Espiritu Santuaren etorrera. Bi momentu ezinbestekoak ditugu. Egia da, Jesusen piztuera dela gure fedea oinarritzen duena. Gertakizun historiko ezinbestekoa. Jesusen piztuera kenduko bagino, orduan gure fedeak galduko luke bere sentidoa. Baino, Pentekostesek ere ematen dio, edo osatzen du horri falta zaiona. Hain zuzen ere, fedeak baita ere halako bizitasuna eta halako indarra behar baitu. Ez da bakarra gauza estatiko bat, gertakizun konkretu bat, edo esan genezake gauza teoriko konkretu batzuk aitortzea. Hori bada, baino fedea are gehiago da, baita ere bizipen bat da. Eta tratu pertsonal bat, eta gure barnean daukagun bizitasun eta indar berezi bat. Eta hori Espiritu Santuak ematen digu. Horregatik ezinbestekoa dugu eta apostoluei hala gertatu zitzaien. Ikusten ditugu alde batetik, naiz eta Jesus pizturik, bizirik dagoela ikusi, eta inongo dudarik gabe, berarekin elkarrekin otorduak egin, sekuleko elkarrizketak eta sekuleko solasaldiak eta izango zituzten, baino hala ere ikaratuta zeuden, oso ikaratuta. Eta agertzen zaizkigu beti egoten zirela ateak eta leihoak itxita, judutarren bildurrez. Ez zuten halako adorerik. Eta beste aldetikan ere, Jesus bazijoalata tristura horrekin, hau da, naiz eta fede euki, naiz eta Jesus ikusi, naiz eta berarekin egon, oraindikan halako ahulezia sentitzen zuten. Falta zuten Espiritu Santuaren bizitasuna eta indarra. Horregatik, Pentekostes eguna pasatu eta ondoren hasi zen benetan Elizaren lan apostolikoa. Jesusek eskatutako evangelioa hotsegitea mundu guztiari. Eskatzen diogu bada, guk ere hala bizitu dezagula. Alde batetik, fede sakon hori, piztuerak ematen digun fede sakon hori jangoikoari eskatuz, eta bestetik, Espiritu Santuak bere indarra, bere bizitasun hori baita ere eman dezaigula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Egunero bezala, eskatzen diogu jangoikoari pandemia hau, izugarrizko pandemia hau lehenbailen gainditu dadila. Toki askotan itxaropen izpi asko daude, bizitza normaltzen ari da leku askotan, ez denetan, beste batzutan ez da oraindikan ikusten tunelaren beste aldea, oraindikan zenbait tokitan nahiko egoera zailak eta
txarrak eta kritikoak daude, beste batzutan normaltasunera bueltatzen ari da, eskatzen digu Jaungoikoari, halako itxaropen hori eman dezaigula, solidaridadea, besteengan pentsatzea, gauzak arduraz eta zuhurtziaz egitea. Hoxe, dena eman dezaigula Jaungoikoak gizarte bezala helduagoak izan gaitezen. Ogia tardoa eskaintzen dizugu, ogi tardoiekin eskaintzen geragu. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Iguzu jauna, Paskoako misterio hauek ospatzeak zure pozez bete gaitzala, zure salvazioarengan pentsatuz, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztigun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospeta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Ogita doa hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak.
Harritzazu zure aurpegiaren argitan, errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, maiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua emaiguzu pakea. Ona hemen Jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna gure otoitzan. Modu horretan gure salbazioa gauzatzen duen sakrifiziontan parte hartzeak baita ere gure eguneroko bizitzan halako islada izan dezan eta betiereko zoriona eman dezaigun Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen jauna zuekin eta zure espirituarekin berdinka zaitzatela jainko guziadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak Jangoikoari. Ama maite Maria, egi gozo lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, aingeruzko lirio, estimagarria, usai gozoz kolore, zerutik jetxia, zaindu gaitzazu ama, guztiz maitatia, ez dezadan zikindu, birtute garbia,
ez dezadan zikindu, birtute garbia.